Nik Eizie elkartearen izenean hitz egiten dut, Itziar Arrotegui naiz, eta lantegi honetan koordinatzaile aritzeko ohorea izan dut. Eta nire aurrekoek egin duten bezala nik ere eskerrak emanez hasi nahi nuke. Lehenik Etxepare Institutuarik gure babesle izan delako. Pabeko Unibertsitateari beso zabalik hartu gaituztelako, eta noski Gazteluko arduradunei eraikin ederra gure esku jarri dutelako saio hau egiteko. Hasteko lantegia zer den azaldu nahi nizueke hitz gutxitan. Eiziek 2004an ekin zion ekimen honi, lantegi honi, hasiera hartan Eusko Jaurlaritzaren babesarekin. Eta geroztik 9 urtetako ibilbide honetan, lantegi honetatik igaro dira 9 idazle, 36 itzultzaile, eta bertan landu dira 12 hizkuntzetarako itzulpenak, euskal idazleen lagin batetik abiatuak. Aurtengo edizioak bazituen berrikuntza ugari. Esan dudan bezala, Etxepareren eskutik etorri gara aurten, lehenengoz, eta bidelagun izan dugu Paueko Unibertsitatea. Beste berrikuntza bat izan da 3 itzulbide aztertzeari ekin diogula mintegi honetan, eta halaber gero irakasle batek Benedikt de Bourgoin-Brunek azalduko digunez, ikasleak ere izan ditugu gure lantegian. Beraiek egin dute lantegi bat, eta bi lantegiok bat egin dugu, eta zinez saio aberasgarria egin genuen bien artean. Segidan aurtengo mintegiaren errepaso labur bat egingo dizut. Lehenengo egunean hasteko Eider Rodriguezek bere literaturaren abecedario bat aurkeztu ziguen, oso ederra, Amy Winehousen ama izenburu zuena, eta bertan literaturarako bazka nondik ateratzen zuen kontatu zigun. Zinez hasiera ederra eman genion bere aurkezpenarekin lantegiari. Ondoren, bera itzultzaile aritu denean bere obra gaztelaniaratzean ze sentsazio izan dituen kontatu zizkigun. Kontatu zigun hasteko bere biografia linguistikoa zein izan zen, eta oso tonu umoretsuan aritzera eman zigun zeinen gogorra eta nekagarria den zenbaitetan euskeraz bizitzeko saiakera egitea. Eta gero bere bi erdiek, euskal erdia eta gaztelaniazko erdiak bat egiten dutenean, hortik sortzen den bakanal hori kontatu zigun, oso gauza interesgarria. Bestalde, aipatu zigun hasieran halako kezka puntu batekin, mintegi honetara etortzeko bere bi testuak, euskerazkoa eta gaztelaniazko itzulpena, irakurri zitunean berriz, halako kezka batez sumatu zuela berbada gaztelaniazkoa hobexeagoa zela. Eta hori esaten zigun halako pena zera batez. Baina guk lasaitu genuen, uste dut lortu dugula lasaitzea, eta azaldu genion nola gure ikuspegitik hori erabat logikoa zen. Atera genion Borgesen aipu bat, itzultzaileen artean adostasun handia zegoen horren gainean. Borgesek esan zuen itzulpena idazketa baino fase aurreratuagoa bat zela, logikoki ze idazkeraren ostean etortzen da. Baina oso interesgarria izan zen baita ere Enrique Ulasolok berez arkitekturaren alorretik datorrenak esan zionean, Eider lasai, hori oso logikoa da. Guk arkitektuek ere eraikin baten planoa egiten dugunean, hasieran iruditzen zaigu izugarri gauza ederra egin dugula, baina funtzionatzen duen edo ez, edo akatsik baduen edo ez ikusteko, egin behar duguna da azpikoz gora jarri edo ispilu baten aurrean. Eta itzultzea dakigunez, testua ispilu baten aurrean jartzea denez, hor oso ederrez ikusten dira akatsak, zindu beharrekoak, hobetu beharrekoak eta bar. Eta noski, idazketaren ostean egindako itzulpena logikoki hobea izango da. Horrek abia puntua eman zigun itzulpena, idazketa, itzulpena, berridazketa eta horrela sortzen den etengabeko gurpiltzoro horretaz luze jarduteko eta hausnarketa zinez aberasgarriak atera ditugu hortik.